Arratsaldeon dizula guztioi, gutun zuria nazioarteko literaturaren jaialdi honen izenean, eskerrik asko etortzeagatik eta ongi etorri. Gaur euskal literatura eta euskal zinea izango ditugu mintzagai jaialdi honen saio honetan, beraz saio bikoitza izango da, izan ere minutu gutxi batzutan Goizalde Landabasok eta Arkaitzkanok, idazle honen literaturarekiko zaletasunari buruzko solasaldia izango dute, eta gero, 8:30 inguruan, Oskar Alegriak zuzenduriko Emak bakia baita filmea izango dugu, ikusgai eta gero solasaldia ere izango dugu. Ziurrenik konturatuko zineten, baina jaialdi ondako saio guztiak hiru hizkuntzatan jarraitu daitezke, ondorengoa euskaraz izango da, baina euskaraz poliki ez baduzu egiten, edo agian nahiago baduzu gaztelera zentzun, bat-bateko itzulpengintza zerbitzua badugu, edo ingelesez, eta horretarako ezinbestekoak diren gailuak hemen auditorio honen ezkaratzean eskatu daitezke erabat doan. Eguneroko legean, jaialdi honen babesle nagusi den BBKaren lankidetza eskertu nahi dugu, bai eta honako etxe eta erakundeen, ere, Irlanda eta Kanadako enbajadak, Bizkaiko liburugileen elkartea EFNAK, Metro Bilbao, Alsa, Bodega Urbana, El Correo eta Kadena Ser. Arkaitzkanok berriki twist lanarekin Euskadi literatura saria jasodu 2012. Urteko hain justu ere. Kanok literaturarekiko zaletasuna betidanik izan du, esan daiteke betidanik literaturan dabilen gazte heldu horietako bat dela, eta hala erakusten du bere ibilbideak, ia genero guztiak landu ditu, jorratu ditu, poema liburuak, saiakerak, eleberriak, kontakizunak, eta gazetaritza artikuluak ere idatzi izan ditu. Goizalde Landabasorekin solasean, saiatuko da, irakurketarekiko zaletasuna nondik, noiztik eta nola datorkion agertzen. Ordubete inguruko solasaldia izango da eta gero 15-20 minutuko epea zabalduko dugu, zuek ere, ezagit, gogoetak eta galderak egiteko gogoa baduzue, horretara gainera animatu egiten zaituztegu, ez lotxatu eta galdera horiek egitera alegia. Txalo handi batekin, arditzagun honen bestez, Goizalde Landabaso eta Arkaitzkano. Arratsaldeon, Arkaitz. Arratsaldeon. Hemen aitorpen argia jarri digute, kontuatu zara. Bai, pixkat hirugarren gradua, ez? Bueno, nik bigarrena bakarrik egingo dizut, eh? Zuk ikusi gero... Zure eskuetan nago. Nire eskuetan. Zuko gogoratzen duzu zure gurasoen etxean libururik baut ez zegoen? Bai, jakina, ez da? Egia da Borgesek esaten zuen hori bere bizitzako gertaerarik garrantzitsuena ez ote zen bere aitaren biblioteka ospetsu hura. Gure etxean liburu asko zen, liburu mota guztietako liburuak ziren, egia esan ni jaio nintzenean, nire ama magisterio ikaslea zen, eta bera zaurreneko zirriborroak eta nire amaren apunten gainean egiten omen nituen, ala diote gurasoek. Eta egia da, austral kolekzioko goratzen dut, garai hartan liburuak, biblioteka hartan banatu da zeudela bildumen arabera, ez da. Bedi, diskusio handia dago liburu zalen artean, ea nola sailkatu behar diren liburuak, ez. Ortodoksiak dio alfabetikoki sailkatu behar direla, gero egunerokotasunak dio azkenean tetris batean bezala bukatzen dutela liburuak, esperientziak, txoko guztiak baliatu nahian. Baina garai hartan gogoan dute olako oso modu antolatuan zeudela, austral kolekzioa, Pio Arojaren obrak gogoratzen ditute larru zen kuadernatuta eta gauza berezi bezala. Eta liburu asko, bai, liburuak inguruan beti izan dira etxean. Bai, izan da... Eta zurean? Nerea, gaur egun jakina, ez? Momentu batean arazo ere bihurtzen da liburuen ugaritasun hori. Begia da baita ere... Liburuak antolatzean, liburuai begira behin izeba bat torrez izatean bisitan, eta nire izeba honi ematen zion buruko mina, liburu asko ikusteak ez ezun joa. Eta hau edanak irakurri alditzuk, ez? Eta ez fazen lana, fazen ekea, ez? Niri berriz kontrakoa, ingurudan ikutzeak biblioteka bat beti ematen dit lasaitasuna, ez? Eta gustatzen zait baita ere, bir sailkatzea, eta elkar gorrotu zuten liburu edo idazleak elkarren ondoan jartzea, eta...
Bibliofiloek badute hori, ez? Piskatolako konversazio imposibleak sortzea egilen artean, eta hori adibidez ezin da egin ordena hori. Esatatarako. Artxiboekin. Nor daude elkarrekin? Bueno, elkarrekin, eta elkarrekin dio danean hori... Elkarren kontra? Ez nuen esan nahi, baina behar bada hori esan gabe, esango dut, noren ondoan jartzen ditudan nire liburuak, ez? Hau da, esan dut, Cano, Calvino, en fin, ba, igual zerbait kutsatuko ote den, esperantza inozo horrekin, ez? Baina, bibliotekak eta biblioteka antolatzeko moduak eta badu zerbait niretzako ezinbestekoa, ez? Ez que, esan duzu Calvino, eta gogoratu dut, apuntatuta daukadala gidoian gauza bat aurrerago, eta orduan ez dakit orain salto egin, jarraitu, pentsatutan eukana. Flashback bat, ingo dugu, ez, ingo dugu pentsatutan eukan moduan, gero ingo dugu flashbacka. Orduan, zure gurasoen etxean liburu asko zegoen, zuk pintatu egiten zenuen, gaur egun ere pintatzen dituzu, nik ikusi zaitut liburuak pintatzen. Ez. Liburuak zirriborratzen. Bueno, horrek gertuago zaude. Egia da gure txean, bueno, liburu garritasun hortaz aparte, bueno, sormena asko sustatzen zen, ez? Nik ez nekien nire bokazioa noi sortzen den hori itzen godu gero, baina egia da, ba, txikitatik ez dakit, bai arrebak eta biok eramaten genuen alako diario marraztu bat. Kartulina handi bat jartzen zigun amak gelan, eta kartulina horrek zeuzkan 30 rekuadro, eta rekuadro horietako bakoitza zen egun bat, hilabete horretako egun bat. Eta ikastolatik etxera etortzean, ba, galdetzen zigun amak, bueno, gaur zer berezi ditasun, zer gertatu da berezia eskolan, zein izan da gaurko protagonista, gaurko historia, gaurko anekdota, eta pixka bat, ba, generaman alako diario marraztu bat. Ez? Eta hori importantea zen, ez? Sustatu egiten zen olako sormenarekin zerikusia zeukaten gauza hori, ez da? Eta marrazketarekin notuta, behia da, ba, 6-8 batzi amarr urterekin nik oparitzen nituela liburuak. Etxean egindako liburuak jakina. Eta liburu artesanalak. 8 amarr urtekin egiten nuena da folio bat hartu, bitan doblatu, azalean marrazten nuen zerbait, gero barruan egiten duen ipuia, eta hori zen nire opariaz. Orduan, ba, nire amonaren urte betetzea badimazen, ba, nik egiten dituen opari kustomizatuak. Eta, ba, nire benekien nire amona oso elizkoia zela, ustez, gero deskurritu nuen ezetz, baina, orduan, saiatzen nintzen gauza bat egiten aproposa beretzako. Orduan, ba, badago gordea urtero gabonetan gogoratu da azten diaten historia bat, dena bi aingeru geratu direnak antoaingo gasolindegi ondoan. Hau da, zure denengo ipuña. Lehen bizitako bat, bai. Gasolinarik gabe geratu dira eta bi aingeru, ez. Orduan, nerez, nire, ez dakit, nire imaginazio infantilean gasolindegiak interesatzen zitzaizkidan, baina banekien amonari aingeruak interesatzen zitzaizkiola, orduan nik egiten nolako historia bat, aingeruak eta gasolindegiak lotuz, eta liburu hori, bitan doblatutako folio hori zena, oparitzen nion... Amonari. Amonari, espreski, bai. Eta orduan, bai, ba, gertatzen dena da, gero urt, ba, ikustezula pupiterean zure ondoan, tipo bat, indeseable bat, edo zer gauza, margotzen duena, ba, karikaturak egiten dituena, egundoko abildidadearekin eta errestasunarekin, eta zu saiatzen zea olagarro bat egiten eta ateratzen zaizu zuaitz bat, ez. Eta orduan konturatzen zea, ba, bueno, ba, genetikoa zerbait, talentu naturala zerbait badagoela. Eta ba, erabaki nuen marrazketaren ere lerro hori iztea eta beste negozio eredu batzu esploratzea. Zure ikaskide hori behar bada, izan zitekeen kidea egokia, zure beste zaletasun bat bultzatzeko, komikiena, esan nahi dut, ez? Berak marraztu zuk idatzi. Bai, eta izatez, olako pseudokomiki batzuk ere saiatu nintzen egiten, ez? Bere garaian. Eta niretzako komikia redeskubritzea 20 urte beranduago izan da gure bokazio likido honetako ba, aurkikuntzaetako bat, ez? Da, ni komikiak irakurri zazen nintzen. Zain lehen itzen dugu Pio Baroja eta Austral eta bar, baina bueno, nik irakurri zen dituen Beko Apalekoak eta Beko Apalekoak ziren Zip eta Zape eta Tintin. Bazpare. Eta hortik nik uste dut sortu zala, bai, olako zerbait egiteko gogoa hasieratik, ez? Gertatzen dena da, bueno, ba, momentu batean utzi egiten duzu, eta 20 urte beranduago, ba, ezagutze duzu
marrazkilari bat, kasu honetan Iñaki Olgado izan zen, eta hor sortu zen, ba, maitasun historia bat, iaia, ez, en fin. Bai, telebistarako eta asko lan egin izan dut, eta telebista oso lotua da, telebistak esan nahi du lau personaje, bi dekorado, eta punto. Eta komikiak egiten hasi nintzenean, edo komiki gidoiak egiten hasi nintzenean, ba, deskubritu nuen, ba, gauez eszenak sartu nitzakela, personaje nahi adina, ba, sartu dezaket egazkin istribu bat, ba, jakina, jo, ez ondo. Eta hori, ba, telebistan ezin zen egin, ez? Oan, pixkat, bai egonda itzulera bat, komikiaren bitartez, ba, aintzinako zaletasunetara azken urteetan. Bueno, lehenengo flashback egingo dugu, Zipita Zape eta Tintin. Zipita Zapenena ulertzen du neurri batean, baina Tintinena? Nik aldiz Tintinena ulertzen dut, baina Zipita Zapenena ez. Zer, retrospektibamente, ez? Hombre, asko zer hobeto geratuko nintzatik hemen, esango banu, ni benetan Asteriz eta Obeliz zalean nintzela, eta Mortadelo eta Filemon, ez? Baina horiek nik uste beranduago etortzen direla, ez? Badaukatelako ironia bat, humore bat, sofistikazio bat, ba, 6-8 urteko, 10 urteko ume batik kosta egiten zaiona harrapatzea. Izipita Zapereneak irakurtzen nituen, eta sobatzen nituen, da euskat, bueno, erabate gastatuta dauden komikia dira, ez, benetan, ba, ematen dute, daukaten kolorea da, gutxi gora bera, menu del dia, zera, sandwich horiek eguzkia jotzen diren, sepia kolorekoa nola geratzen diren, oi askoak eta ba, kolore hori hartuta. Tintinenan ezako erresagoa da saltzen, oza, Tintin zer da? Tintin da folio txuri bat, ez? Tintinen aurpegiak ez dauka olako rasgo berezirik, asexuatua da. Baduka zerbait ispilu izaera errazten duena, hau da, Tintinen irakurleak, irakurle gazteak, umeak, berela jartzen du bere aurpegia Tintinen baitan, ze Tintinek ez dauka ezaugarri berezirik. Oso personaje. Naiteke hilearen, ze hori, baina bestela oso personaje neutroa da, eta horrek folio zuri edo ispilu izaera horrek errazten du identifikazioa. Eta aldiz, ba, Tintinen gauzari politenetakoa segurazki dira bigarren mailako personajeak. Eta urteekin baita ere, literatur tailer guztietan erakusten dizute bigarren mailako personajeak oso importanteak direla, telebistan diren bezala xe, ez? Figurante ekstra batek salbatu diezazuk estena bat edo unditu. Ez? Osea, nahikoa da, ez duk rodatu dezakezu hilketa bat, sofistikazio handiz, drama handiz, odola, iluminazioa oso polita, baina momentu batean kamilero bat etortzen da, eta esaten du, jauna, badirudi, hilik dagoela hemengo, hau, bai aizorratu dizu. Osea, bigarren mailako personajeak oso importanteak dira. Eta orban, bigarren mailako personajeetan, Tintin maixua da, ez, Haddock, kapitaina, Dupont eta Dupont, Tornasol, Castafiore, horiek personajea handia dira, eta dira oso karismatikoak. Orduan, Tintinen sekretuan ikuste hor dagoela, ez? Gauza bikoitz horretan. Bigarren mailako personaje oso karismatikoak, oso erakargarriak, eta gero protagonista bat, bueno, boy scout bat, zuk zer horrek zeure aurpegia jar dezazun, ez? Ferietan jartzen dien, ze horiek kartoizko joku horiek bezala, ez da? Olako kartel horiek, zeinetan Sevillana jantzitako emakume bat dagoen, eta zuk aurpegia jartzen duzun bertan. Pasan azte buruan, Hektora bat egon zen hemen Gutun Zurian, eta berak esaten zuen, berak uste duela literaturarekin izaten den lehenengo hartu emana, izaten dela ahozko literatura. Hau da, norbaitek kontatzen dizunean ipuinen bat edo zerbait. Ez dela lehenengo harremana daukasuna literaturarekin ez dela ipuin bat izaten normalean, izaten dela ipuin bat, baina norbaitek kontatua. Zuri ipuin asko kontatu dizkizute? Niri ipuin asko kontatu dizkizute, bai, eta gero egia da umea, pentsatzen denaren kontra, umea oso konservadorea da, ez? Umeak nahi du beti bere aita, bere ama, viajera juten denean aserretu egiten da, eta ipuin bat kontatzen diotenean ume bati beti nahi du ipuin berdina. Eta hori gurasoentzako izaten da oso nekagarria, ez? Detaileren bat aldatzen baduzu, bere ala esatzen, ez atzo ez zenuen horrela kontatu. Eta orduan, bai, hori, eta nire ere hortan oso fundamentalista nintzen. Ume txit konservadorea eta nahi nuen beti historia berdina kontatzea. Eta gero egia da, gauza experimentu krudelak ere egin zituztela nirekin aurtzaroan, adibidez, aitak Kijoteko pasarteak irakusten zizkidan, behatzi hamar urterekin. Berak esaten du orain pasarte hautatuak, hau da, ez zela edo zer gauza.
En fin, ba, olako aita batekin edo gorrotu duzu literatura edo... Edo maite duzu. Bai. Gogoratzen duzu ipuinen bat, ordukoa? Ez daukat gogoan horrela ipuin bat bereziki. Gogoan dut Nikolasaren Amenturak eta Kalenturak liburu hura, bai, gogoan dut oso gustoko nuela, baina dibujoen gatik, egilorren, Juan Carlos egilorren marrazkien gatik, ez? Iduitza zitzaidan testu gehiagiz eukala. Esan nahi dute, ez irizpide literarioekin, baizik eta, en fin, liburu handia zen, karratua zen, deigarria zen, baina orduan objektuaren, liburu objektuaren xarma horrek liluratu ninduen behar bada, ba, testua berandua irakurriko nuelako, ez. Baina hola, kontatutakoetatik, bai gogoratzen dut, aita kontatzen zuen historia bat, baina gogoratzen nahi zena, berako, aita zen, eta da Sevillakoa, baina bere familia guztia Almeriakoa, Antas izeneko herri txiki batekoa. Eta kontatzen zian beldurrezko historia bat, lokartzeko. eta zan historia bat, nola, bai, bera kontatzen zuen gainean, bere aitari gertatu zitzaiola, klar. Aitona, nik ez nuen ezagutu, Marcos. Marcos kano. Lau kano, zitu. Zien, Antasen ziren lau familia eta dena kano tarrak ziren. Ordan hor badago, bueno, borboiekin, Marcos Cano. Eta Marcos Cano bazi joan asto batekin eta gurdi batekin, eta bidean ikusi zuen ume bat, abandonatuta, negarrez, ba, eta orduan egin zuen umean jaso, eta jarri zuen gurdian, eta jarraitu zuen etxerantza, eta pentsatzen nahi zen, jol, hazen baja da, oain nire Andreari nola kontatuko diota, ume bat topatu etela. Seguru kriston bronka botako dela, esango du. Ez dauka guretzako jateko, eta zatozkitu hain, ume batekin, nondik aterazu ume hau, jo, bazterrean topatu du, nola. Baina, beha, pentsatzen ari daia ze bronka botako dion Andreak, ez? Eta badi joa, eta gaua da, eta ilargi betea, bueno, oso adornatua, noski. Eta momentu batean abartzen da, jo, leku lauetan ibiliarren, pero eta gehiago kostatzen zaila gurdiari aurrera itea, ez? Kosta itea zaila. Alako batean ezin du gurdiak aurrera segita, beha gurdian atzean utzi du umea, eta umea isilik. Eta giratu denean, ikusi du umea beso eta hankan luze-luzeekin, azkazal luze-luzeekin, aurpegia horia daukala, eta azkazal luze horiek dira, Almeriako lur idorrean hiltzatuta, ez dioten akusten karroari aurrera egit. Eta orduan, nire aitona izututa munstroa ikusita badoa korrika, etxera, eta ume atzetik, ume zombi bat, walking dead. Eta orduan iristen da, etxera, doi-doi sartu, itxi du barrutik atea, eta hau duena, erdi euskeraz, erdi gaztereaz kontatzen zidan, eta iristen duen momentuan atea, esaten dio, ese portazo es el que te ha valido. Ese portazo es el que te ha valido. Ese portazo es el que te ha valido. Eta hori zen, oantxe, egin detolako regresio psikoanalitiko bat. Hau ez egoen prestatuta, zindagit. Da hori, kontatzen zizkidan guztien artean hori iltzatuta geratu zain normala den bezala. Eta gero lokartzen zinen? Gero lokartzen nintzen, bai, harri-garria. Margot Glantz egon da atzo oso kerrezpanago, eta bihar ere egongo da, uste dut. Eta berak esaten zuen berri irakurketa bat egin duela txikitan irakurtzen zituen ipuinena, eta harri-garria dela memoria, ez zuela ezer ez gogoratzen. Zuk ere gogoratzen duzu zerbait, bueno, ez dakit berri irakurri dituzun inoiz. Ez ditu berri irakurri, eta pentsatzen egin zen, segurazkin iraita hemen egon gobaliz beste erabaterato kontatuko lukela historia. Sinturez garri egiztateke, bihar esango dio, daita, kontatu idazu antaseko umearen historiaz. Ez, egia esan ez nahiz itzuli izan horrelako zeatara ez. Gero ja adolescentziako historiak eta daude ez. Beste, oain arte aipatu ditugunak behar badak jo dira, lehenbiziko aurtzaro, gogoan dudan liburu bada Txan Fantasma, hori bai berri irakurri nuen aspaldi ez dala, ez? Eta bada, eskolan irakurri arazizik guten Maria Sunlandaren liburu hau,
baina eskolan irakurriarazi izanagatik, ba asko disfrutatu nuena, eta harritu ninduen gauza batek. Eta izan zen bukaera zoriontsua ez dela. Eta normalean eskolan, ba, umei ematen zaizkien, edo, garai hartan ematen zitzaizkigun liburuetako gehienak, ba, bukaera zoriontsua zuten, ez? Eta ume konservadore, txit ultrakonservadoreok, ba, nahi genituen bukaera zoriontsuak. Eta orduan, liburu honek harritu ninduen, eta behar bada horregatik ere gogoratzen dut, ez? Txan fantasma. Eta baita ere, Maria Sunlanda izan zelako, ezur eta haragi ezagutu nuen lehenbiziko idazlea. Hori da beste kontu garrantzitsu bat. Ezagiten nik, umetan pentsatzen nuen idazleak invernaderoetan edo azten zial, ez, gure auzoan etzegon idazlerik. Gure auzoan gure klasean, pues, ba, arotzaren semea zegoen, aurrezki kutsakoa, bestea, igeltxeroa, baina idazlerik ez. Orain ikuste klase guztietan dago laitzaren bat edo amaren bat idazlea, ja, aldatu da. Baina orduan, netzako importantea zen esantzea, pasilloan gogoratzen naiz gure ikastolako irakaslea zen, Maria Sunlanda, garai hartan, Landa Berrin, Lasarte, eta ikaskide batek esan zidan, behira, horko andereño hori, hor doana karpeta pila batekin, eta ala oroitzen dut, Maria Sunlanda pasilloan karpeta pila batekin. Hori da Maria Sunlanda, txan fantasma den idazle. Tanetako izan zen momento epifanikoa. Ba, idazle bat, ez. Existe. Ez? Bueno, esateko mundu. Zenbat urte zenituen? Ba, ze esango izu, ba, nik egia ez esateagatik. Egite... Amaika. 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 Bai. Amaika nera bezaroa, aurre nera bezaroa. Bai, ja, nera bezaroa altzen da, eta lubaki banda sortzen da. Baina hori baino lehen, lubaki bat nazu idazle zinen, edo oraindik irakurle zinen. Edo, parkatu, edo oraindik bakarrik zinen. Idazlea alnaiz dagoeneko? Ez dakit ez da, nik ez dut erantzun gori. Hemen, lanpara zure aldean dago. Jinkoak zaitzala libra. Ez ba... Obe, nerabetzaroan, nezako, nerabetzaroan... hor badago, alako amildegi bat, ez? Irakurlea eta idazlearen artean. Zu zarenean irakurlea eta idazleak irakurlea izaten jarraitzen dute edo jarraitu beharko lukete. Idazle batzuek susma daukat ez dutela gehiegi irakurtzen, baina hori beste gai bada. Baina irakurlea zarenean, idazle bilakatu aurretik, ikuste duzu amildegi badagoela zure eta idazleen artean. Eta irutzen zaizu gainera amildegi insalbablea dela, ez? Oso urrun dagoela hori. Eta gero, momentu batean, ba, Iban Zalduak esaten duen bezala, zer da idazlea lotxa galdu duen irakurle bat, ez? Bestaldera pasatzen zara, ematen duzu ustez kriston pausoa, baina giratzen zarenean begiratzeko atzean utzi duzuna amildegia, konturatzen zara, berez, olakotxe tarte bat besterik etzela. Hala, ez dago oso gauza esoterikoa, nola, irakurlea den ikuspegitik amildegi badagoen idazle izatera, eta behin bestaldean zaudelarik, amildegi hori tartetxo bat besterik ez da. Eta gero, idazle bilakatzen gara, eta ahaztu egiten gara hortaz, ez? Percepzio hortaz. Nola behin oso urruti ikusi genituen idazleak. Eta atzutan komeni da hori gogoratzea, ez? Adolescentzian idazle nintzen, ez nintzen, bueno, ba, egia da idazten nuela. Eta, ba, adibidez, nik, uda batean atera gabe egon bidea izan nuen, bueno, beti idazlearen atzean beti dago gaixotasun bat, ez. Venereoa edo ez, baina gaixotasun bat. Orduan, uda bat pasa nuen etxetik atera gabe, azkazala neukalako izorratua. Hasi nuen busti, ezin nuen atera, tortura bat. Gero jakin nuen Marco Poloren garaian horrela torturatzen zutela baita ere. Eta uda hortan, ba, irakurri nuen asko, zeingo dut etxean, amala goma bastuztekin, pues, Pablo Nerudaren liburu batzuk erori ziren eskuartean, bai, gero guztalian jakina Frantziako turra, eta idatzi nuen, ikasi nuen makinaz idazten, ez? Olibeti zarra batean. Ez naiz hain zarra, baina hain zarra naiz. Orduan, Olibeti batean, ASDFG, ASDFG. Eta gero aspertu iten nintzen, orduan arratsaldetan, hasi nintzen Frantziako turreko kronikak idazten. Zure buruzako. Bai, neretzako. Autokonsumorako. Orduan, ez idazteagatik ASDFG, ASDFG, ba, idazten nuen
Bordon izango zen Periko Delgadok lehenbizi bere turra irabazi zunean, gero azkenean baziruen dopatuta zegoela, baina entxufazo bat egon zen eta barkatu egin zioten. Eta hori dena kontatzen zenuen. Eta hori dena kontatzen nuen, ez? Eta goratzen naiz, ba, periodikotako gauzak hartzen dituen eta euskera egiten dituen, ez? Ba, norbaitek esan zuen Periko Delgadoren alde, bueno, por mucho que un... nola esaten zuen, por mucho que un burro tome drogas, jamás será un caballo de carreras. Eta zen nuen, ostras, hau, venga, honekin ingut artikulu bat, hartzen nuen esaldi hori, eta egiten nuen nire kronika, ba, handik eta hemendik hartutako gauzekin, eta norbere ustako gauzekin. Ez. Hau kontatzen du zergatik, ba, ikusteko, zergatik bilakatu nintzen idaz, noiz jauzi hori eman nuen, ez dakit, ez. Ba, beti kontatzen dut gezur diferente bat, baina azkenean, honek, ba, gezur guztien batura da, ez. Jendeari galdetzen diotenean, zergatik idazle, ba, beira, ara, esplikatuko dizut gazte, zergatik bilakatu nintzen idazle. Ez da gauza meditatu bat, ez da inrazionala. Gure bizitzako erabaki garrantzitsuenen artean, atzean zer dago? Gure bizitzako erabaki garrantzitsuenen artean dago eromen momentu bat. Psikoanalisiaren jarraitzaile batzuk hori defendatzen dute. Ez dago zerbait, zergatik bizi naiz persona horrekin eta ez arekin, zergatik ikasi nuen zuzenbidea, zergatik naiz idazle. Ba, eromen momentu batzuk bat. Erotasun momentu hortan erabakitzen dut. Eta gero, atzera egiten duzu eta zure buruari esplikatzen diozu. Makinaz idazten nuen, Azkazala gaizkin neukan, Pablo Neruda, bueno, bilatzaituzu zure errudunak. Baina euskalo, ez. Maitasun... Ez dut zure galdera erantzun, goizalde, ez markatu. Ez dut zure erantzun, ez. Baina, bueno, parkatuko dizut honetan. Pablo Nerudaren maitasun poemak irakurtzen zenituen. Alegia, idazde, astapeneko idazde romantiko bat zinen? Ni oso romantikoa nintzen eta naiz. Eta zara. Bai, eta arro nago. Baina, bueno, orain pixka bat disimulatzen saiatzen naiz. Greiren liburu irakurri duzu? Ez, kontatu egin didate. Hori da, tipikoena, laster pelikula agertuko da eta jenteak esango dugu. Esplizitoa bada ikusiko dugu. Bai. Bueno, badago persona bat, esan duzu lehen, idazle guztiak irakurleak direla edo izan beharko luketela. Eta badago hitz bat Gorka Berezi Artuak asmatu egin zuena honetarako idazkurle. Bai, nezako oso fascinante eta garaikidea da hitza, ez? Hori ingelesez esaten dute reader, writer, gehi reader, reader. Eta horren euskeraz, Gorka Berezi Artuak oso irizpide honez, proposatzen zuen idazle, gehi irakurle, idazkurle. Esango nuke kasu honetan, euskerazkoa are politagoa dela. Eta neurri batean, bagara idazkurlez, sarean gabiltzanean, geure tramankulekin, geure mobilekin, hor badago asko idazten dugu. Nik uste duela 20 urte, baina askoz gehiago idazten dugula. Idazi eta irakurri eta erantzun, eta badago hor masa informe bat, testu masa informe bat, isurian doana, inkontrolablea, algoritmikoa, eta gu partaide gara, eta idazkurle gara, ez? Ofizioak ofizio. Eta irutzen zait oso, bueno, termino polita dela hori adierazteko, ez? Beste gauza bada, bueno, eta horrek zer ikusi dauka baita ere, ekologiarekin, ez? Hau da, zertarako idatzi besteen gauzak copy-paste bat eginda idatzi badaiteke. Hori da, Walter Benjaminen ametsa. Hau da aitorpen bat. Ez. Nire abokatu bat espadago ez dute. Esan nahi dut, Walter Benjaminen ametsa zein zen. Idaztea novela bat, baina berak lerro bat bera ere idatzi gabe. Hau da, montaje bat egitea. Hartu Robinson Crusoeren zati bat, hartu Madame Bovaryren zati bat, eta esaldiak josi. Eta bereak ez ziren esaldien joskera horren ondorioz, sortu obra bat erabat berria, besteetatik eratorria, baina besteetatik independiente. Autonomo. Hori zinean asko egiten da, ez? Besteen, eta bueno, gero ikusiko dugu, Oskar Alegriak ere tarteka beste teknika batzuen artean hori ere baliatzen duela. Hau da, handik eta hemendik hartu irudiak, kontestu berri bat eman, beste orden bat eman, sekuentziatu era batera. Eta hori da ekologia. Hau da, gehiago sobreabundantzia horretan, gehiago sortu gabe, zabor gehiago sortu ordez,
beste altxorrak erreskatatu, kontestu bat eman, aldarrikatu. Ni badakizuek oso okupatuta zaudetela. Ez daukazu denborari madanbo hori eta Ana Karenina asteburuntan irakurtzeko. Nik bai. Orduan, nik irakurriko ditut zuen ordez. Klasikoak. Eta klasiko horietatik, 2013 urtean vigentziarik galdu ez duten perla horiek zuentzat erreskatatuko ditut, submarinista batek bezala. Eta zuen eskura jarriko ditut. Ez alda hori, idazkurle lan hori, 21. mendean, idazle baten funtzio posibletako bat. Dinot. Ez, ekologiaren iruditu zaite eufemismo polita, lapurketa, alperkeria, beste zenbait gauza barnean sartzen dituztenak, ez? Ez da inolako... Ez da lapurreta, hau da, lapurreta, nik kaot, asko errepikatu duan gauza bat, aia... Homen aldiak dira. Foster Wallace. Zer da idazle bat, 21. mendean, gusto honeko kleptomano bat. Eta orduan jendeak esaten dit, alapurra, alapurra, ez. Kleptomano esan du. Ez da gauza bera, hau da, kleptomaniak zer suposatzen du? Kleptomaniak suposatzen du, haina hundia dela, lapurtzeko gogo, irrika, grina hori ze, ezin baitiozu eutxi, ez lapurtzeko tentazioari ez. Eta hori da idazle bezala askotan sentitzen duguna, ez? Gauza eder bat irakurrit ez da, ostras, niretzat nahi dut. Niretzat nahi dut, baina eske ezin dut ebitatu ez lapurtzea. Beraz, Oscar Wilde kasu eginez, tentazioan erortzea da, tentazioari gain hartzeko modu bakarra. Ba, eror gaitezen tentazioa. Ez, Goizalde? Ez dakit. Oraindik ere iruditzen zait, kleptomania eta lapurketa oso hurbil dauden eta oso muga lausoa duten kontzeptu bi direla, baina bueno. Julio Ramón Riverok deitzen zion engastar. Ez gazteleraz. Hau da, bitxi bat egiten denean nola engastatu egiten den, ez? Leku batetik bestera eraman eta trak. Baina engastatzen denean beste gauza bat sortzen da. Beste kontestu bat ematen zaio. Badago, gomendatzen dizuet liburu bat Esteban Peikovitxena, Poemas plagiados. Eta Poemas plagiados da eredu horri jarraiki egindako liburu bat. Peikovitxik egiten du, hitz bat bera ere ez idatzi. Hartu esaldi bat, hitz bat, kalean entzundako zerbait. Jarri paperaren gainean, eta gero kontestu bat eman, izenburua jartzen dio bakarrik. Eta gero azpian esplikatzen du, nondik hartu duen esaldi hori. Adibidez, esaldi bat. Ke tiempo tiene? Hori da poema. Izenburua da, eternidad. Eta azalpena, asterisko batekin, beko aldean jartzen du, frase recurrente de una madre a otra madre cuando se encuentran en las calles de Buenos Aires. ¿Qué tiempo tiene? Esaldi bat hartu, kontestu bat, eternidad, izenburu bat, ematen diozu. O sea, esaldi hori berez ez da ezer. Baina ekartzen baduzu liburu batera beste izenburu batekin, kontestu batekin, pues, bada zerbait. Eta horrek behartzen du idazlea irakurlea izatera. Edo entzulea. Edo entzulea. Adi egotea da, nik uste kontua. 2004an egin zizuten elkarrizketetako batean, esaten zenuen idazlearen ofizialen 80% irakurtzea dela. Oraindik ere porcentajeari eusten diozu edo aldatu duzu? 84, esan dut. 84, aldatu da. 2004 ia 10 urtetan, bueno, ez dago txarto. Ez tamales, tamales, hori da mundu ideal batean, ez? Tamales, gaur egun, idazle baten ofizioaren 125 edo 43 da musuak eman, besarkadak eman, xampaina edan, kokteletan agertu, argazkietan atera, irribarre egin. Eta alba da, ba, zirugia estetiko operazio bat egin simetria minimo bat mantentzeko aurpegiko rasgoetan. Hori zen bada, 43? Prezioa. Berrogete, ez. Idaztearen zenbatekoa, prezioa, ez du galdetuko. 143. Berrogeita iru, hau da, hori nerezako hori, bueno, hemen parre egiten dugu, eskerrak, baina tragikoa da, ez? Hau da, idazle baten gandik lehen, bueno, idazle gandik inoiz ez da ezer espero izan. Baina lehen,
zegoen olako beldur bat, ez? Jo, kontuz idazleekin, jode, esoen momentutan aterako izu edo petaka edo manuskrito bat, eta hasiko zaizu hor, ez dakize, bere poema bat letzen, gaueko edozein ordutan, kontuz, ez? Osa, espero zen olako mehatxu latente bat zegoen zerbait. Baina gaur egun, idazle bati ez da hori ere eskatzen, ez dago beldur hori ere, idazle baten gandik espero dena gaur egun, saraoetan ibiltzea, eta pixkat tonadilera estiloko bizimodu horretan izatea bedet, bedet. Eta hori gogorra da, tragikoa da, zer, energia asko kentzen du. Orduan, porzentaje kontua doitu behar da, eta bueno, beste doikuntza bat gehiago. Eta sadauetarako bidaietan ez duzu ez du irakurtzen bedetak. Bai, horregatik politena izaten da sarauak izate harrik eta urrunen, ez? Hau da, idazle euskaldunok joan beharko genuke sarauetara Moskura eta horrela behintzat trajektuan irakurtzen dugu, ez? Edo eta Australia da beharroa da, ez? Bai. Urrunago denbora gehiago. Zer bestela benetan tragiko. Euskal idazle aipatu duzunez, euskal literatura sistema aipatu nahiko nuke hain da txikia, gure ahonditasunean noski, baina hain da txikia denak elkarrez hautzen dugula, ez? Idazleak eta elkarre likatzen dugula, ez? Zuk irakurtzen dituzu. Elkar irritatzen dugula, ez? Baita ere, elkar gauza asko egiten dugula, ez? Zuk irakurtzen dituzu teorian eta publikoan aitortuta beste gero ikusiko duzu zure pribatuta irakurtzen duzu edo, ez? Baina, zuk irakurtzen dituzu euskal idazleen liburuak, euskal idazleek zure liburuak irakurtzen dituzte. Hau da, euskal literatura sistema idazlei esker dago bizirik. Edo, beste galdera bat nahiago baduzu zekusi zaitut hor, jarri zaitu dala ataka batean. Ez, alatuko eta galdera, zenbat idazle dago Euskal Herrian? Asko dago, baina bueno, hori ona da, ez? Esan nahi dute gaur egun inoiz baino, gaur egun gertatzen da gauza bat, inoiz gertatu ez dena euskal literatura, eta da lau generazio, lau idazle belaunaldi aldi direra aldi berean sortzen. Eta hori ez da inoiz gertatu, gaur daño. Horrek ja, horrek bakarrik, ematen dio alako aberastasun, heterogeneidade bat, ba, uste interesgarria dana, ez? Egia da, gure ekosistema hau ba, dena dela, ez? Flamenko kantu ezagunak dioen bezala, las matemáticas no aman, pero tampoco fallan. Hau da, bueno, gerana gera, orduan daukagun neurri demografikorako, daukagun sistema literarioan ikuste dut, oso ona dela, ez? Eta idazle potenteak dauzkagula. Beste gauza bada, bueno, realidade demografiko hori, ez da, uste dut, badaukagula idazle euskaldunok, txikitasunaren bentaja bat aipatzeagatik, eta ez dena desbentajak, izaera sozial bat, izaera kolaboratibo bat, bada dozein kantari deitzen diogu, edo gu deitzen diogu kantariari, edo margolari batek esposizio bat dauka, edo, eta bueno, gertatuko da behar bada kultura guztietan, baina gurean oso gauza ohikoa eta oso gauza naturala da, eta etengabe gertatzen da. Eta horre gara matza, bokazio likido bat izatera. Hala, bokazio bat aldatzen doala, mutatzen doana, eta bestela egingo ez genituzken geurez, egingo ez genituzken egitasmoak egiten ditugula besteekin elkarlanean. Eta horrek, geure jatorrizko bokazioa bera aldatu egiten duela pixka bat. Eta ez ustean, geure jatorrizko bokazioa bera baino bokazio ederragoak topatzera eramaten gaituela. Eta hori gauza ederra da. Hori gustatzen zaite euskal literatura artik, edo gure sistematxo honetatik. Mugak apurtzeko... Bai, interdisciplinaria hori, eta experimentatzeko erraztasunak daudela. Eta zubi horiek eta trasbase horiek etengabeak izatean. Sakontasun momentu hau apurtzeko, likidoa bigarren ez aipatu duzu. Likidoa eta literatura izan daiteke gai bat, ez? Alkohola eta literatura izan. Bai, likidoa eufemismoa erabilidot nahiago izan dudalako, politikoki zuzenagoa delako, ez? Bai, badago, nik uste badago lagorre, bauman eta, bueno, oso modan dago, dena likidoa da, ez? Baina bai, gurutzen zait, mutazio, bokazio mutazio hori, nik bintzen nire larruan ikusi dut, eta estimatzen dut, eta bakoitzarekin ikasten duzu gauza diferente bat.
Danetzako adibidez, ba, ez dakit, nire bizitzen nahi dut gauza batzuk, literarioki izan nahi dut, pentsatuko nituenak, ba, adibidez, ipuin, mikroipuinen bildumatxo bat, zeramikazko bajila batentzat. Ez? Momentu batean jasotzen duten kargu bat, eta da, tirada mugatuko eta porzelanazko azala duen liburu bat. Eta oinarritzen naiz zertan, eta argazki batzuetan, eta argazki horietan zer agertzen da, eta agertzen dira platerak. Eta katiluak. Porzelanazko. Ez saiatu ebayen erosten oso garestia da, da tirada oso limitatua. Ez da aurkitzen. Baina, bueno, nork esan guztia niri, ez? Baina horrela ikasi nuen zerbait, eta holako saietxeko gauza, digresibo, horiek niri gustatzen zaizkit, ez da? Proiektu miscelánea deitzen dien horiek. 2006-ra joango gara, baina lehenago 2006-an kazetari batek galdetu zizun seguruen idazle gorrotatzen duten galdera bat. Eta da, idazle normalean egiten zaien galdera bat. Bueno, idazleak ez direnei ere bai, baina idazlei batez ere. Zein da gogoko duzun liburua? Eta orduan zuk, orain esango diguzu 2013-an aldatu ote duzun, eh? Baina 2006-an esan zenuen. Eta pentsatzen dut kazetaria harritu zenuela. Esan zenuen Ingeborg Bachmann. Ingeborg handia. Eta, bueno, behar bada kazetaria galdetu zizun, nor da hau, baina hori ez ator elkarrezketan. Bai, beti hemen famatzen da Max Frisch, ez? Baina, bueno, baina Max Frischen inguruan eta gertu eta pairatuz eta bar, bazuden beste idazle batzuk eta Ingeborg Bachmann, ba bai. Ez ez oso bereztiak. Gaur ez nuke hori izango, jakina, 7 urte pasa dira eta porcentajeak aldatu dira. Baina beti diferentea dira, ez aipatzen ditugun... Ez dugu aipatu nera bezaroan eretzako liburu kapitala izan zena, eta izan zen emakumezko abeslari buruzoia. Baina niretzako izan zen lehenbizi antzoki batean ikustea. Teatro Estudio San Sebastianek egiten zuen obra hau, La Cantante Calva, ez? Gazteleraz ikusi nuen. Obra bat nun, inork ez zuen abesten, eta personaje guztiak ilea zeukaten. La Cantante Calva, ez? Eta denak ateratzen ziren, flipatuta, ez? Elkarri begira, baina, bueno, baina zuk ikusi zu abeslaririk, eta ez, eta kalbori, ba, ez dara, ez da egite. Eta nik ikusten duen hori zen, ojo, beraz, hau ere egin daiteke. Itzen bidez eta teatroan, hau egin daiteke. Ba, orduan bai gustatzen zaidala literaturaren asuntoa. Osa, ikusten duen lako transgresio hain brutala, baina aldi berean hain divertigarria eta hain salatzailea. Gizarte baten, hipokresiaren, eta hainbat gauza ikusten dituen hor, ba, durduzatuta, ez, edo... Eta uda hartan gogoratzen naiz, jarraitzen nuen Azkazala izorratuta oraindik, Nerudaren fasea pasa ondoren. Eta horren irakurri nituen Joneskoren lan guztiak, lako sukar batean, ez? Hamalau, hamazurterekin. Eta gogoratzen naiz, nola irakurri nituen Pim Pam Pum, El Peatón del Aire, Rinoceronte, Las Sillas, danak, Joneskoren guztiak, ez? Eta orduan hasi nintzen gaur, 25 urte beranduago, jarraitzen dudan ohitura batekin, eta da fitxak egitea, ez? Idazle baten ofizioko edo tailerreko gauzari politenetakoa. Azpimarratu eta fitxak egin. Pasarte absurdoenak hartu eta gorde, eta gero alfabetikoki sailkatu. Orain Excel batean egin daiteke, garai hartan klasifikadore berde batean. Eta goratzen naiz, badibidez, azpimarratutako pasarte batzuk, ez bat zan aplaudir. Aplaudir, ke kostumbre tan absurda. Los latinos lo llamaban plaudere y los griegos crotein. Ze polita, eruditzio perlau noiz baitera biliko dut. Eta orduan ja, zerbait susmatzen duen, senak esaten zidan, perlau egorde, fitxatan gorde behar nituela. Hor azten da idazkurlearen ibilbidea. Hor azten zara kontzientzia izaten. Kontzientzia. Idazkurlearen kontzientzia izaten. Azten naiz, kontzientzia. Eta kontzientzia noiz gauzatzen da?
mamitu esan nahi duzu. Bai, bai, bai. Osotasun bat desa. Naiz esaten duzu, bai, idazlea naiz. Horri izan zen, eta posten naiz hori galtzea goizalde, izan zen momentu bat nun Martxelo Tamendi, garai hartan Euskaldun Egunkariko zuzendaria, horrein jarraitzen du izaten berriako zuzendaria, gauza batzuk ez dira inoiz aldatzen, deitu zidan, eta esan zidan, Beira, bueno, behar diagu, hemen iritsi zailan egaitu zerbaiten bila, eta behar diagu artikulu bat, kubako gaiak gustatzen zaik, zaik gustatzen kubako gaiak. Eta, ka, nik nituen 18 urte orduan, eta kubako gaian, ez neukan ideari gero kubaz, nik. Baina, bueno, gaztea eta ausarta, ez? Eta, bai, bai, bueno, nik egunkari batean argiteratzea gatik, eroz der gauza, pagatu ingo nuke orduan, ez? Ez da, hilean teratu Martxelo, bestela kobratuko dit. Eta idatzi nuen Mario Benedetti plagiatuz, ez olako artikulo bat, kubari buruz, ez dut jakinera nahi zer idatzi nuen. Eta orduan, urrengo gunean agertu zen egunkarian, eta agertu zen ez Arkaitz Cano idazlea. Eta egitak agertu zuen egunkaria, eta begiratu zidan, esan zidan. Ah, beraz, idazlea aiz, eta nik esan nion, bai, nahi dut. Eta geroztik dan asko zerrexagoa izan da. Hau da, eta pakian uste ninduen, ikusten zuen baneukala ofizio eta benefizio bat, gehiago ofizioa benefizioa baina. Eta izan zen, ez? Ba, pentsa, inork ez ninduen idazle deitu ordura arte, nik nire buruari ere ez nion deitu. Artean ezer argitaratu gabe nauka, libururik argitaratu gabe. Eta tontakeri hori, ez? Berrian, Euskaldunen Egunkarian agertzea nire izena eta azpian idazlea. Ba, izan zen, gogoratzen dut, autoafirmazio, zera bat dezela, ez? Bai, jendea, ja, bueno, jazta, ja, etiketaen premia daukagun gizarte honetan, ba, jaban euken nerea. Armariotik erten zinen. Bai. 2006-ra beste, elkarrezketa hartara beste flashback bat egingo dugu, ze hor ere, galdera sorta, zoragarri horretan, idazleek hainbeste maite duten, galdera zoragarri horretan, galdetu zizuten, zein da, gustuko duzun idazlea. Baina gero ere galdetu zizuten, zein da gustuko duzun liburua. Eta zuk ere erantzuna eman zenuen. Pentsatzen dut. Arritu nazazu. Bai, pentsatzen dut aurten 2013an amaitu izan dena, amaituko edo aldatuko zera. Bueno, erantzuna izan zen Italo Calvinoren, eta horregatik gogoratu dut, lehen esan dizut, igual jauzi bat egin behar nuela, Italo Calvinoren Marco Baldo. Oraindik ere mantentzen duzu. Baina izango nuke igual Italo Calvinoren geure arbasoak, ez? Trilogia bada, eta, en fin, igual, eh? Baina Marco Baldo, bai, bueno, Italo Calvino, ba, Julio Cortázar baden bezala, ne ustez bada idazle izatera bultzatzen zaituen idazle horietako bat, ez? Badaude idazle handiak beranduago estimatzen dituzunak, baina Italo Calvino edo Julio Cortázar edo badira idazle batzuk bereziki estimatzen dituzunak, idazten azten zarenean, ez? Edo benetan inbiria hori, edo gogori, edo idaztearen, edo literaturaren pozoia transmititzen dizutenak, ez? Eta Calvino bada horietako bat, ez? Calvino bada, seguraski, ba, metrotan nire bibliotekak gehien okupatzen duen idazlea, seguraski, Calvino izango da, ez? Bai, bere, zai dute, etxe asutan balego, ba, Lehenbizi Calvino, gero emakumezkoa, gero umea, gero... Baina... Lehenbizi Calvino, ez? Importantea. Hori jakitea. Inoiz ulteri badago zure etxean, ba... Calvino. Oso exigent... Bueno, ez, galdetuko dizu, 2013an gaudenez, eta denbora asko pasatu denez, eta porcentajea ere aldatu denez, eta orain galdetuko balizuten, nik galdetuko dizut. Zei da zu gustatzen zaizu idazle bat? Gustatzen zaizu idazle bat? Hauetaz aparte, bizirik egon behar du? Bas, hitla, ere bai. Hitla, ere bai. Benetako... Benetazkoa izan behar da, erreala. Benetazkoa, ezin dut bat asmatu, izan behar nuen bat. Bueno, edo asmatu nahi bat duzu. Asmatu, ba. Asmatu historio bat. Batuko dut historio bat. Idazle handia da, eta ornitologoa Jula Madaraz. Ez dakit ezautzen duzuen. Jula Madaraz izan zen humanista bat, bizi izan zena Hungrian, jaioa. Eta asko juten zen udak eta pasatzera asteazo inguruko etxalde batera. Egin zitzaion omenaldi bat Koldo Mitxelenan duela gutxi,
Hungrieratik itzuli zen bere obraren zati bat, nik itzuli nuen gazteleratik euskerara. Eta bada ez ezagun handi bat, baina bueno, idatzi zituen gauza batzuk oso oso surrealistak, oso bueno, balio literario handikoak. Bukatu zuen burutik ez oso ondo. Baina gomendatzen dizuet Jula Madaraz deskubritzea. Gizona da. Gizona da, bai. Uste du gizona da. Bai, bai, gizona. Eta liburu bat? Liburu bat. Ez du balio. Ba, bi, aipatuko dut poema liburu bat Zurita, Raúl Zurita izeneko idazle batena, Inri izenekoa. Hau da, Mexikon ezagutu genuen poeta hau. Eta oso liburu, bueno, desagertu egin buruz eta idazten du. Eta dedikatzen die poema luze-luze bat Inri izenekoa. Ez? Nola basamortuan botatzen zituzten desagertuak, Atakamako basamortuan eta bar. Eta oso liburu ederra da. Ez dakit, ez dago momentuetan kutxun bat galdetzen badia zu, bueno, lehen jut Madarazena da arrarokeri bada, pixkat hor. Baina galdetzen badia zu idazle bat horrela momentu honetan kutxuna dudana, nik aipatuko nuke Roberto Bolaño, ez. Ose, Bolaño, gaina izan egin zorain dela gutxi, Bartzelonan egin duten erakusketa batean, bere kuadernoak eta ikusten, eta bai, ditzen zait, idazle basati bat, ez. Oso idazle imperfektoa, gehiegikeriaz beteak bere liburuak. Baina bai ematen du sensazio hori baso edo oian batean sartu eta galdu egiten zarela, eta gero zeure burua berriro aurkitu, eta gero berriro galdu. Eta gauza bat inmensitate ikaragarria daukana, ez literarioki, bitalki. Oain, bai, pixkat bolainista naiz. Denbora gortzen ari zaigu. Ez esan. Bai. Baina galdetu nahi nizun hasieratik eta joan egin zait eta ez dut amaitu nahi galdera egin barik. Arkaitz irakurlea oso exigentea da? Ez, ni bueno, bai eta ez, zan nahi dut, nezako esaldion batek liburu bat salbatzen du. Da, ni oso alde hortatik oso irakurle, eskerroneko irakurlea naiz. Badakit zenba kostatzen den liburu bat idaztea, eta besteen liburuak irakurtzen ditut nik uste nahiko begi eskuzabalekin, ez? Topatzen badut benetan parrafo bat, pasarte bat, esaldi bat, liburu bat, 100 orrialdetik behin, zago nahikoa da. Ez? Bai, hombre, liburu gutxi dira, lehen, este liburu bat netzako kutxuna dena da Zelinena, ez Gauaren muturrerainoko bidaia. Netzako 20. mendeko liburua hori da, Gauaren muturrerainoko bidaia. Ba, liburu hortatik ateratzen duzu 200 fitxa, ez? Ba, dena daukazu azpimarratuta. Eta azkenean agobio bat ere bada, ez? Joe, Zelin, emaidazu lau orrialde denbora pasako, joe, ez? Zerbait, restop bat, relajo bat, fin, sexo eszena bat, zerbait. Ezin dute liburu guztiek olako, ezin zaieli esan nahi dute liburu guztiek olako literarioa, densitate literarioa eskatu. Bastetik nik nahiko irakurle eskerronekoan ez dela uste dut. Horain zer zaude irakurtzen? Horain zer nahi zen irakurtzen? Hori jakin nahi duzu goizalde. Bai, nahi zen irakurtzen Mario Bellatin. Mario Bellatinen liburu batzuk. El Gran Vidrio eta erosi dut beste bat. Bueno, oso gauza bereziak, ez? Tramaren... Irakurtzen ari liburu bat asko trama desegiten dutenak edo trama, gero Oskar Alegriari galetu nahi nion, gero galetuko diot. Bilamatasek diot trama dela astura bat edo habito burgez txar bat. Uste desnagoela, dos. Baina gustatzen zait eztabaidarako gai hori, ez? Eta ari nahi zirakurtzen bai, liburuak hola pixka baten tramari gabekoak, edo trama hori desegiten dutenak, edo trama ez daukatenak oso agerian, ez? Horrelako gauzak.
Egia esan, liburu asko irakurtzen aldi berean, da, liburuak dira pizkatolako batalla bat ezela, ez? Dauzkazu, hogei, hogeita mar liburu, eta hoiek ari dira burrukan haien artean irakurriak izateko. Bakoitzak bere sedukzio armak erabiltzen ditu, eta handa euskazu pilatuta bi torre biki edo hiru. Eta momentu batean bat hartzen duzu edo beste bat, eta ba, golako borroka etengabe bat, ez? Liburu hoien artean, eta zu eta liburu hoien artean, ez? Ni egon naiteke aste asko idatzi gabe, baina irakurri gabe egoten banaiz egun batzuk ba, urtikariak ateratzen zaizkit, ez? Behar dut, Eta hogeita hamar historio ezberdin, ez duzu ikaragarrizko naste borrastea? Bai, baina ederra da, ez? Benetan onak direnak geratzen dira. Zaiet, burruka hortak, hori da Mad Max, zai da apokaliptikoa da. Bai, bai. Baina hori da, ez? Liburua pilatzen zaizkitzu, agobiatzen zara, eta liburu batzuk hor geratzen dira, sepultatuta, eta ez dituzu reskatatzen, eta igual liburu handia dira, baina Samantha Schweblin da, bera, atzo gauza konbentzionalagoak eta jende guztiari rekomendatzeko modukoak ere aipatu behar direnez. Lehenkoan berri irakurtzen dituen, ze bakizu idazle hau beti berri irakurri egiten dugula. Ez irakurri. Hori esaten da, bintza. Samantha Schweblinek badu liburu bat Pajaros en la boca, ez? Eta ipuin liburu bat, ez dako zora garbi, azkeneko urtetan irakurri dudan ipuin libururik ederrenetako bat. Eta lehenkoan bueltatu nintzen, ez? Oso oroitzapen honekin liburuntara eta bizi edo hiru poema. Ipuin irakurri nituen eta esan, bai, bai, ederrak izaten jarraitzen dute. Ba, behar bada, agortu dugunez gure denbora, behar bada, publikoari emango diogu aukera zuri hirugarren gradua egiteko, edo? Super zaude hemen, edo zaten erantzuteko, ez? Prez nago. Hemen fokoa daukazu, ez dakit norbait ere galderaren bat egin nahi badu, hausartzen den, gaur aurkaitzek dena kontatuko du, ez dauka aitorpenetan ezarrusteko asmorik. Lotxa. Bestela kontatu dira zuzei, zei dakusten duzun zuko izalde. Nik ez du dena kontatuko. Ai, ni irakurtzen ari naiz euskal idazle bat. Eta beste euskal idazle bat amaitu dut, lan kontu bategatik. Biakonak. Biakonak, bai. Eta daukat mesanotxean hirugarren euskal idazle bat, denakonak, hau ere bai ona, poesia. Eta gauero lotaratu horretik poemaren bat bi hiru edo zazpi irakurtzen ditut, ondo egiten dit, lo egiteko. Zuk zer daukazu mesanotxean? Nik ez daukat mesanotxeari gaitartu behar. Hoge azpiko... Kajoiak. Kajoiak. Kajoian zer daukazu. Edo lurrean, botata... Lurrean, lurrean dauzka liburuak. Tenak lurrean. Zer dago? Ba, bera, beste, ba, euskal liburuen artean, nik azken aldi honetan irakurri duen liburu bat, poema liburu bat oso gustora izan da, Simplista. Edo hile txarte den, gura gaina errezitatzaile trebea da, gustatzen zait, bere, irakurtzeko modua, eta... Joen, ilundu. Bai, lotxak ilundu egin ditu. Ez dute galdetu nahi uste dut, Berreo. Bai, hortik bai. Hola. Esoteriko hitza, aipatu duzunean, konturatu naiz, hemen egiteragoan agertzen diren, izazle ospetsuen artean, eta hain ospetsuz diren artean, ez dela agertzen Fernando Pessoa. Osa, itxuraz, hemen inork ez dauka ja eraginik edo Fernando Pessoa irakurri ondoren. Eta horrek harritu giden hau, seko harritu giden hau. Osa, Gabriel Márquez, Borges, eta gainera, eta adibidez, Borgesek izan zuen horrelako elkarrizketa txiki batzuk Fernando Pessoarekin. Eta berak, Borgesek berak, ez duten zuen sekulako eragina izan zuela berarengan Fernando Pessoarekin elkar egotea.
elkarrekotea. Eta jo, ez dakit, nietorren etxean enoena, hasin etxe irakurten, jo, igual gutxinez hogei bat idazle, en eragina, ikusi egiten da hemen, ez, irakurri eskeru izena, banan, banan. Ez duzu falta, dakit, botatzen, pesoaren eragina, zuen artea, ze batek, idazle batek, zuk, kasu honetan, ez izatea, ba, bueno, bai, ulerteko modukoa da, baina inorkez, esan nahi dut, Fernando Pessoa hori baino askoz, garrantzia handia izan du literaturan. Eta kontu batzuetan, literatura kontu batzuetan, hankaz gora jarri zuen bere arteko literatura, ez? Osa, sekulako iraultza egin zuen. Ez aldu merezi gutxienez aipatzea. Jakina merezi duela, bueno, nik uste dut Fernando Pessoak bueno, eragina handia izan zuela azteko eta behin Potx Banda eta Joseba Sarrion Handia eta hauek guztion gan, ez? Hauek asko aldarrikatu zuten eta asko itzein zuten bere garaian Pessoari buruz, Itzuli ere bai, Sarrik eta, ez? Nik uste dut gu Pessoara iritsi ginela hain zuzen ere Joseba Sarrion Handiari esker, neurri batian, ez? Beraz, izan delako seguraski gure artean Pessoak izan duen jarraitzailerik sutsuenetako bat, ez? Ruperrek kantatzen zuenan, gaur ez duket horri, Alberto Cairo poema, kantu gura ere, bueno, guk beneratzen genuen, ez? Gozan ez, Lubaki Bandako referentetako bat bazen, bazen Pessoa, ez? Garikoiz Berasaluze, Lubakiko kidea zen Pessoa zale amorratu bat, izatez, Lubaki Bandaren ondoren, sortu zen alako talde efimero bat irauntzuena hiru hilabete, eta Kaiero izena zuen, eta Kaieroren jokua zen, Kaiero, Kairo, hortik etorri zen bi liburu bat eraziren bakarrik, bat Gari Berarena eta beste Asier Serranoren poema liburu bat. Eta bada, dudarik gabe, gertatzen bueno, hainbeste autore garrantzitsu, hainbeste jenderi, jendek eragin dugu kleptomania ze, ba, denak aipatzea ezinezkoa baita, ez? Baina jakina, libro de desasosiego, ba, ez? Liburu hori devozioz irakurri genuen asko, ez? Bai, bai. Eta nik uste Lisboarekiko daukagun harremana, eta idazleok daukagun harremana, dagoela modu bana ezinean lotua Pessoak guan eragin zuenarekin, ez? Badira hiriak, benetan literaturak ezagutarazi dizkigunak, edo imaginatu arazi dizkigunak. Ezako Lisboa, oraindik ere Pessoa da. Eta Lisboara jut nintzenean, aurreneko gauza egin duena izan zen, Pessoaren etxe museoa ikusi, ez? Eta nik usin nuen gauza bat oso berezia, gero nire azken liburuan sartu nuena, eta zen futbolin bat, eta futbolin horretan zeuden bi ekipo jakina, eta ekipo batean zeuden portugues hizkuntzan idazten zuten jokalari pila bat en aurpegiak, eta bestean denak ziren Pessoa. Eta irutuztetan, bueno, instalazio Joao Brito, uste zela artistaren izena oker ez banago, instalazio bat, omenaldi bat, irutu zitzaidan oso polita, ez? Nola adierazi Pessoaren pertsonaia guztiak, bere heteronimo guztiak, objektu bakarrean, portugesez idazten duten idazle pila bat, versus Pessoa bere modalidade guztietan. Atezain, defensa, aurrelari, Pessoa garantzitsua, dudarik gara. Arrastion, jakin nahi dut aber ea ondino gordetzen dituzun fitzak, txikitako fitza hoie, eta beste alde batetik esan duzu ama maistra zela, baina eta zerote zen Kijote irakurtzeko hamar urteko ume bati. Bueno, nera gita literatu zalean, nera gita eskutuko idazlea. Izatez gure txean benetako idazlea nira gita da. Baina ez du publikatzen. Idazle listoa. Literaturaren servidumbre guztietatik aparte bizizan da beti. Berak lan egin du oso leku literarioa batean, hau da aurrezki kutxa baten. Eta ikasketaz abokatua, abokatu bezala ere aritu zen bere garaian. Eta bai fitxa horiek gordetzen ditut. Gordeta daude fitxa guztiak. Lehenbizi makinaz jotakoak dira.
bigarren fase batean testu prozesadore inexistente, floppy, disko flexible, biguño horietako batean egiten nituen, eta gero ja azken aldi honetan erabiltzen dut Excel. Horraino iritsi naiz, badakit badaudela programa sofistikatuagoak, baina ja hor geratu naiz, ja, planto egin dut. Alfabetiko kizailkatuak. Bueno, idazlearen lanabesa da, ez. Ez da, gaur egun Martxelo tamendik deituko balitzen ez, Kuba, fitxetara. Eta naiz eta izan ordu terdi eta idearik ere ez gaiari buruz, hori ematen du ogibideak, ba, kapaz izango nintzateke idazteko 2500 karaktere. Telebistako sariak asko gustatzen zaizkizula. Zure zein libururekin egin daiteke bat, edo zeinek gustatuko zaizuke horrelako bat egitea? Bai, egia da, zalea naiz, zalea naiz. Iruditzen zait, telesailek, bueno, baina oso modako bihurtu dira, eta ja jende guztia azten danean gauza bat esaten, bat izartzen zaio gogoa kontrakoa esaten azteko. Ez. Ja, momentu hortara ere iristen hasitan agola, baina bai sumatu dut azkeneko urtetan, telesailetan, bueno, batez ere zenbait paradigma, zenbait personaje mota, mendekuak, tramak, resolbitzeko zenbait modutan, koska bat estuago doazela. Ez. Osea, fikzio mota hori aurretik doala. Gizartearen aurretik joan dela. Ez. Eta gertatu dela, adibidez, ba, homosexualitatea gizartean txertatu eta normalizatzeko garaian estatu batuetan, duela 15 urte, hasi zenean Six Feet Under, 2 metros bajo tierra, telesailetan beste erabatera tratatzen zenbait personaje mota, zenbait konflikto mota, bueno, izuz zaitor, koska bat estuago. Eta horrek erakarri nahi telesailetatik, ez? Eta nire liburuetan bat aukeratu beharko manu dudari gabe, nire azkeneko liburua izango litzateke egokia telesail bat egiteko, 8 atal ditu. Ez nire azkeneko liburua esaten dut, goizalderekin apustu bat egin dudalako. Ez genuela liburu horren izenburua esango gaur. Horregatik ez. Ez dugu esan, eh? Piskat arraro geratzen da, baina... Buen, nire azkeneko liburuak 8 atal ditu, eta iruditzen zait 8 ataleko, eta elkarren gandik oso diferente izango lirateken 8 ataleko telesail bat egin zitekela. Baina, bueno, ametxen munduan utziko dugu. Telesailetan aipatu dutenez, literatura tasuna, zuketa aipatu zuz esatadrako Los Soprano, ez? Bai, eta hori baino gehiago The Wire. The Wire. Los Soprano izan zen balbara lehenbizitakoa, eta bai, aurra asko idatzi da Shakespeare eta Soprano, nola Shakespeare guztia Sopranoetan dagoen, ez? Eta, ba, Universitate Amerikarretan Shakespeare erakusteko Los Soprano erabiltzen da, eta hor daude, ba, Ricardo Hirugarrena, eta Hamlet, eta Otello, eta denak, ez? Baina, The Wire bada radikalagoa, ez? Ez daukalako personaje nagusi bat, baizik eta iria da protagonista, eta The Wire-en handik gustatzen zaidana, pixkat, la kantante kalbak eragin zidan sensazio bera ematen didala, ez? Arau guztiak hausten ditu. Trama autokonklusiboak, ez. Protagonistarik, ez. Temporada batean esindakoa, temporada hortan bukatu behar da, ez. Aktore honak ez dira hil behar, ez. Manualetako arau guztiak hausten ditu. Eszena luzerik ez, ez. Personajei esaten duten guztia ulertu bertzaile, ez. Danak hausten ditu. Eta hala ere, telesaila handia, ez da hor ikusten da maixulan baten traza. Bueno, ondoko honek ez zuen galdetu, zure aipatu zinezko den liburu, azken liburu hori, dala eta itxuria norbaitek agindu eban, ehundapiku horri kendu behar zirela. Eta honen ustez, oso gustura irakorriko ituzke horri horiek. Falta diren horriak. Agertuko diren osbait? Ez. Bueno, poste naiz, normalen jendeak kontrako esan ditu da, 150 horri alde kenduta gustora goiak horriko zutela. Dala, 150 horri alde, ez dute, bueno. Eta kendu izan bazen izkio beste, 150, bai, txikito, suabe, suabe. Ez, horri izan zen, momentu batean, nik uste, liburua asko hasi zen, eta ni ez naiz izan, inoiz liburu luzen zale, gaina beti, gero nere hitza jan behar izan ditut.
Ni beti izan naiz relato, labur, ipuin, narrazio, hori izan da nire kutxuna luzeratan eta neurrian, ez? Baina liburu bakoitzak bere mekanismoa dauka eta liburu honek eskatu zidan ba, mekanismo hori. Eta azten joan zen eta adarkadurak sortzen joan zitzaizkion. Liburu guztiak bezala nik ez nekien liburu hori nola idazten zen. Idatzi ahala deskubritu nuen nola idatziko nuen. Baina ia da azte egin zitzaidala eta batzutan urrundu egin nintzela asko. Eta orduan momentu bat iritsi zen, papiskate, tamaina bideragarritasun plan bat egin behar izan genuen. Liburuak ez ezan, minik eman, en fin, zeireun horri alde gehiagiz, bai editorearen eta bai nire ustez. Eta horri alde kenketa baino gehiago izan zen liposukzio historia bat, ez? Etzen kapitulo bat kentzea edo beste bat, edo azkeneko gehi horri aldeak fuera, ez? Gehiago izan zen, handik eta mendik kentzen, eskama kentzen. Geratu zen arte, ba hori. Gehiago kendu zitekeen, ba, segurazki bai. Baina iristen da momentu bat, ja, ezurra ikusten duzuna, ez? Kentzearen kentzez, eta ezurra ikusten duzunean, ja, historiaren ezurra, ba, historia hobetzeko adina aukera dauzkazu izorratzen azteko. Eta momentu hori, detektatzen hain zaila den momentu hori bestalde, da, erretiratzeko momentu. Onaino iritsi naiz, hau da. Eta hori izan zen pixka bat, bukaerako prozesu hori, ez? Egongo da dokumentoren bat, nire alargunak, ba, egunen batean, diru gutxi daukanean, ba, kaso, en fin. Bueno, behar bada azken galdera bat, norbaitekin nahi badu, eta azken galdera honen ostean, hartara pasatuko gara Oskar Alegria eta Emak Bakia entzuten eta ikusten. Ez dakit norbaitek beste zerbait galdetzeko asmoa, edo koagoa, edo intentzio horik ote daukan. Ez da dago ezer gauzatxo bat esango dut, eta da idazkurrearekin lotuta, ez? Nola baita esan dut deno garela idazle, irakurle. Horrek badauka arrisku bat, eta da karaokea, ez? Hau da, zergatik kantari profesionalak ez dira joaten karaokera. Kantari profesionalak ez doaz karaokera, beldur direlako beraiek baino hobeto kantatuko duen norbait, ikusiko ote duten. Horrek beraien autoestimaren zat dakarren arriskuarekin. Idazkurleen, denok idazkurle garen ontan, twitterlari, titiritero garen ontan, ze arrisku, zergatik idazle batzuk hain mesfidatia dira edo gara mundu horrekiko, ez? Blogak, ta, segurazki karaokean kantariei gertatzen zaien gauza bera gertatzeko beldur garelako. Hau da, beldur gara sarean topatuko ezote dugun gu baino hobeto idazten duen jendea, ez? Izan ere bai baitago. Horrek ez du esan nahi denako behar direnek. Baina badago hori, ez? Orduan, ze esan nahi du, momentu honetan dena isurian, likidoan, dijoan, idazkurlearen une honetan, ze esan nahi du, gu profesionalki idazle garen ontzako ze irten bide geratzen da, bainoiz baino aitzakia gutxiago daudela lerro bat bere ere txarra idazteko, ez? Eta honek behartzen gaitu, asko idazle hobeak izatea. Hau da, ohore kontua. Nintzen lasai geratuko hori izan. Ba, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Eta orain Oskar Alegria etorriko da, eta hola, argaitzekin eukiko du, bueno, izketa alditxo labur bat, eta pelikula ikusiko dugu, Emak Bakia. Mila esker. Goizaldek esandakoaz gain gogora ekarri nahi nizuen iluntzeko 10ak inguruan Arkaitz Kanok bere idazleekin, barkatu bere irakurleekin, ederra esan dut. Hemen topaketa izango duela auditorio honen ezkaratzean eta bertan Gutun Zuriak atsegin handiz ardo tragoska bat ere eskainiko dizuela atsegin baduzue. Eta esan bezala Emak Bakia ikustera gelditu nahi baduzue, gonbita egina dijoa. Eskerrik asko eta hurrengo bat arte.